kristana gustatu zaite. Bai, polita izan da oso ondo pasatu genuen, eta asko ikasi genuen. Lan pixkat gogorra izan da, ordu asko pasatu ditugu hemen, lan iten, eta, bueno, pixkat lasaitzen, eta guztion artean lan egiten. Oso posik gaude, irakasleak izan zen zigun, eta ere bai oso pozik, alai, eta... Kristian esperientzia izan dela eta Kristian gustatu zait dela. Gero joango geha eta esperientzia berri bat izango da klasekin eta ondo pasatzera. Eta, no?